Hemen dago, iritsi da behartzen nuen telebista katea. Olasagasti Channel. Bo, ongi etorri, gure kultura osatio berri honta. Tratante batek baino diru gehiago irabazi nahi dek? Bolo, erraxa, nik galdera egin gotiot, eta konkursantiak erantzun. Erraxa, emoteu, nio ez da. Eta guri egin azteko, horneko konkursantia, porru deu, gabon, kaporru. Gabon, jose maiz. Bolo, nervioso bolo? Hoi alda erantzun berreko galdera. Xilo, nahi babua, galdera hortxe azagurzen. Ah, joño, ontsa bai. Bolo, aurreneko galdera. Nola deitzen zaio, Frantzin? Ez niai? Ez nie? Light? Milk? Pasteur? Ja. Zaila, asuntua. Txea, berraza! Ha, nik jaurra, bazait, frantzen zaten, baina ez nia, ha, ha. Ez nia, bihar dugu. Ha, zea, llamadan, komodin erabiltzio altzakat. E horre, eusi, zein egitu behar ditok. Arre bai, endatxan pixu batzakak eta are hain goik. Endatxan, ortu ditan, goza ja prepatzen hasi guetxu baina. Oh, e horre, eusi. Abar. Zaina! Engraxe! Zaina! Engraxe! Zaina! Ei, ei, porro, bauzi, bauzi, bauzi. Engraxe, porro nam! Zaina! Porro! Ah, esan ba! Zaina jo gara jontan daika, ama gaizki jarri aldao! Ez, ez, ama ondo dao. A ber, konkurso bat dien natxion. Ta galdera aterantzen bainat, ta... A ber... Aitu galdera. Zan ba! Nola hostia esaten zaio, Frantzin ez niai. Ez niai, laik! Light nola izango ba, light plakatzeko zeuteko, produktoitako bata, light nola izango, hombre! Naiko deu! Zatxu ba! Bueno, Andries, ez ega, detxion eta mutxua irantzuna botazak? Ba... Pasteur! Meka... Kaja guzti hori xartzi! Baina, baina, baina... Pasteur, pastela, motel, Frantzin, pastela! Arre ba, agarazen zin! Light! Yes! Kale indek! Bueno, sei etxea! Eta guan, urrengo konkursantia! Bo, segi zan aurrea, konkursua egin. Konkursua berrat egin. Tratante batek baino diruketxo nahi aldek, konkursua. Urengo konkursantia. Bordatxo, gabo, bordatxo. Gabo, jose nahi, ondo olaiz. Bueno, ondo, zamako, amak iduzin hauk, eunero baina jartezikia jateko baino, bueno. Bueno, da, otia gotza igual. Bua, otzen behar zailu, montalez. Beharki, bueno, dira ba, zegaldea tokatu zegin. Balia... Balea, ze familitakoa da. Ugaztuna, narrastia, egaztia, zamorrua. Hijo, semai, balea ez alda kartutxua, lazkan. Animalia, animalia, ibezelako, animalia! Ah, ah, animalia. Bueno, egazti ezek, egan ez egiten, da narrasti ere ez, udetan biziek eta narratxa ezek, josemai. Intsektuare ezek, ezek, agarra zamorroa antzaik. Bueno, esan txak letran bat! Ugaztuna. Seguro, hola. Bueno, Josemai, zer dek ba ugaztuna? Esan zan letran bate, tío! Ah, letra. Ah, kantun bat. Balia, hoi, zea, Benito Lertxundi kantu bat, Josemai? Azkeneko diskokua, ez aiz guazen Nigeldo nola kantatu zin aurrenekua. Zer jende klase katzea ez peone. Oie, bostu, korta! No grabez! No grabez! No grabez! Bo, segi zan aurrea konkursu egin. Urrengo konkursantia, M3, gabon M3. Gabon, Josemai, ondolaiz. Azturek baino beto, gazki izan da parri, txetxeta. Bolo, hiri galdera. Ba, ota. Ze koloretako bazan, Santi egon zaldi zurutia. Kame dio, zailetan egin tokatu bier. Erra xertek, ez. Zer kolore izan ez zaldi puta hori. Ez da, beltza! Seguro, ala? Ba, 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 beltza, beltza! Letuzak berreze, galdera, jainkuan izan nien. Santiago Zaldi zurutia, ze koloretakoa. Animali bezala istintuak egin joagatu behit, beltza! Ko problemas?
institutuagin. Sin duda. Bai, Zeru gala. Bai, sin duda. Berta. Trikuan institutuagin nahi ez, karretera kruzatzakon, zea. Aipa deai, aipa deai, emetre. Zagoan, ze hostia. Ei, publikoan lotan, ze pristo. Ze hostia. Ei, al perro hostia, al txai horti. Ei, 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 geni ikusten ez, jabakan, publikoan lotan, ei, inutila. Ze, ze, erantzuna, ze. Ze, ze, ze hosti jazete! Ei, non grabez, ze! Betza hori, non grabez! Non grabez! Non grabez!